Bueno, San Adrián Institutoa da hori, bigarren hezkuntzako instituto bat, non ematen den bai DBH, bai batxillergoa, eta kokatuta dago, jakina, San Adrianen. Nik uste hori, 80ko hamarkadan eraiki zela institutoa, gure ikaslegoa, bueno, azken ebaluazio diagnostikoen arabera, non egiten den ISEC indizea, indize sozioekonomiko eta kulturala, gure ikaslegoa kokatuta dago ertaineko maila batean. Ikaslegoa da nahiko arrunta, ez dugu atzerritar gehiago edo gehiegi, hobeto esanda, auzoko ikasleak dira, datoz bai hemen San Adrianetik eta Miribillatik, batzuk Errekaldetik, Zabalatik ere, bueno, inguruko auzoetatik datoz. Baditugu laureun ikasle, zehatz mehatz 360 ia, eta irakasleok gaude 44. Gero baita ere dago irakasleen ez den pertsonala, ba, idazkaritzako bi pertsona, konserjeak ere, eta garbitzaileak. Bueno, duela ia urte askotatik, ba, beti proiektu batzutan egon gara sartuta, klasikoak dira esateagatik, pues, hizkuntza normalkuntza proiektua, ba, hori euskararen erabilera bultzatzeko eta hori normalizatzeko, baita ere gaude sartuta agenda 21eko proiektua, duela urte batzutatik ona, elkarbizitza proiektua oso indartzua da gure institutoan ere, ba, kudeatzeko beti sortzen diren, ez bakarrik iskanbilak, baizik eta eguneroko institutuaren bizitza, ba, kudeatzeko eta. Hoietaz aparte, azken urteotan joan gara sartzen beste proiektu mota batzuetan, orain gaude buru belarri sartuta, batez ere gure izango diren, espero dugu, bi izar proiektuak. Alde batetik, lehen iztasunerantz proiektua eta zar hezkuntza gelako proiektua. Bueno, nik pasaden urtearen amaieran aurkeztu nuen proiektu bat de zuzendari bezala datozen 4 urtetarako, eta proiektu horretan bueno, pues, esan dugun bezala bi proiektu horiek ezarri nahi genituen, zar hezkuntza gelakoa eta baita ere lehen iztasunerantz proiektua, eta proiektuan bertan ere beste punto indartzua zen bultzatzea apur bat bai familien, bai ikaslen eta baita ere irakaslegoaren partaidetza. Azken urteotan, ba, segurazki detektatu genuen apur bat partaidetza hori zen guk nahi izan duguna edo guk nahi izan genuena, eta alde horretatik, ba, lantzen ari gara, aurten landu dugu orori, eta datozen urtetarako baita ere nahi dugu, pues, parte hartze hori indartu, oso harremana ona daukagu hori anparekin, hau da gurasoen elkartearekin, lantzen ari gara baita ere ikaslegoarekin bere parte hartzea sustatzeko, klaseko delegatuekin, eskola kontseiluko ordezkariekin, eta, ba, bide horretik pentsatzen dugu oso importantea dela jarraitzea, eta ez bakarrik hoiekin, baita ere, ba, institutotik kanpoko erakundeekin lan egitea, ba, udaletxearekin, gizarte zerbitzuekin eta, ba, usoko beste erakundeekin. Bueno, aurkeztu genuen datozen 4 urtetarako proiektuan pentsatzen genuen bi ildo nagusi jorratu behar genituela. Alde batetik, hori, eleaniztasun proiektua, pentsatzen dugunez, ba, batez ere ingelesaren hizkuntzaren ba, erabilera edo sustatu behar dugula, eta ildo horretatik ari gara sartzen, eta aurten onartu digute eleaniztasunerantz proiektua, eta beste ildo nagusia pentsatu dugu izan behar dela teknologia berriak, informazio eta komunikaziorako teknologiak, interneta, arlo digitala, eta horregatik atera zenean ja iaz
on sartu ginen sare hezkuntza gelako lehenengo fasean esategatik eta orain gaude prez sartzeko bigarren fase honetan, ba garatzeko batez ere, ba mundu digitalaren inguruan dagoen ba teknologia eta arlo guztiak.